Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arro plataforma da orain dela gutxi sortutako plataforma bat, hainbat elkarte ezberdinak Euskal Herri mailan ikusi genuen nahiz eta pixka bat indartsuak sentitu eta holan falta zela saretze puntu bat eta orduan erabaki genuen elkartzea. Hasi genuen gutxi batzuk elkar hitz egiten eta esaten, igual egin behar dugu zerbait elkarrekin, pixka bat nola baiteko erreferente bat sortzeko Euskal Herri mailan, LGTB kolektiboen erreferente bat, eta erantzun bat emateko erasoen kontra, eta gaur egun ematen ari den asimilizazioaren kontra, eta prozesua daukaguna pixka despolitizaziorantz. Eta orduan hori dan ikusita, esan, guazen elkartzea. Eta prozesu honetan, hainbat kolektibo elkartu geha, batzuk gehitu india, beste batzuk jun india prozesu honetan, eta beste batzuei badakigu ez dugula lortu heltzea ondo, edo mesua ez dela guztiz heldu, eta orduan orain egiten ari geha, hainbat aurkezpen eta hori dena, saiatzen pixka bat jende gehiago gerturatzea eta ahalik eta elkarte gehien izatea. Zeintzuk gaude gaur egun plataforman? Guztiok elkartea, hori nire elkartea, Intifada Marika, Irukila Rosa kolektiboa, EGAM, Sare Lesbianista, OSE LGTB, Liga, ez ditut apuntatu, baina gutxi gara bera, ez dakit 11-12 elkarte, Euskal Hartzak, eta badakit gehiago daudela, eta badakit gainera aurkezpenak egin eta gero, hainbat kolektibo berriak sortzen nahi dira bai, eta ja datorren kurtsora begira, segurazki gehitu ingo dira. Hasieran, pixkat, plataforma sortu baino lehen, hainbat eztabaida sortzen, pixkat planteatzeko zeintzuk dira gure helburuak. Ze helburuak hartu ahal ditugu, oso elkarte ezberdinak zartu dira plataforman, eta mankomunian dezkagun helburuak zeintzuk dira. Eta orduan sortu genituen 3 helburu. Bata zela saretzearena, hori helburu nagusia, hainbat elkartekin saretzea eta pixka bat gure arteko komunikazioa eta erreferente hori sortzea, uste genuen pixka garrantzitsua da zela hori. Gero, memoria berreskuratzea eta ezagutaraztea, uste dugu asimilizazio prozesuak egoten ari dien eta hori dena batzutan egiten duena da ezabatu daukagun memoria eta orduan guretzako oso helburu garrantzitsua zen, hori, berreskuratzea gure memoria, gainera justo aurten sortu ingea eta aurten da 50. urte hurrena Stonewallekoa, guretzako oso mugarri garrantzitsua dena, eta orduan hori, ez soilik adibidez Estatu Batuetan gertatu zena, bebai Euskal Herri mailan dauzkagun memoria propioa LGTB mugimenduarena ikusi genuelako hutsune potente bat zegoela hor. Adibidez Frantzisen hilketa hor eretan orain dela 40 urte, eta hainbat gauza berreskuratu nahi ditugunak, eta jaso eta jendeak ezagutzea, bai? Guretzako garrantzitsua da hori, eta gu egin behar dugula. Gu mugimenduak diot, falta zait helburu bat, oso garrantzitsua dana guretzako bai, asimilazioarekin zerikusia dakana, eta da, uste dugula,
azken urteetan jasotzen dira eraso oso potente batzuk instituzioen partetik, erakundeen partetik, erakunde eta enpresa estrategia neoliberal barruan horretan, bai, gure izenian gainera, eta hau da mingarriena. Ze batzutan jasotzen dugu hori dana eta gure izenian. Bai, eta orduan, antolatzen dira, adibidez Bilbaon antolatzen ari den Pride hori, edo ez dakiz enpresak sortzen marka bat, gay marka bat gainera, batzutan esaten dute LGTB ezatiarren, ze azkenean ez da bat ere LGTB-a, soilik dau G hor, eta orduan beste helburu bat oso garrantzitsua dana guretzako, dela estrategia neoliberalen kontra, hauen kontra, indar potente bat egotia, gelarazteko, ez? Eta uste dugu lortzen nahi gehala, adibidez aurten Bilboko Prideari eman diogu golpe potente bat. Hori, elkartzen eta ikusten genuelako utxune bat zeudela, nahi genuen hori, sortu referente potente bat LGTB mugimenduan. Ikusi genuelako despolitizazioa oso nabarmena izaten ari zala, batzutan mezua guztiz galduta, eta oso argi daukagu orokorrean, eta komunean daukagun zerbait kolektibo hauek guztiak, dela azkenean LGTB kolektibokua izatea ez da soilik norekin egiten dugu txortan, edo ezein dan gure identitatea, edo gure genero adierazpena, edo hori dana, ez dela soilik hori, baizik eta ze leku okupatzen dugun sistema jakin batian. Eta badakigu, memoria daukagulako, gu bazterretatik gatozela, eta orduan beharrezkoa dela zaretzea beste mugimendu batzuekin, ez soilik LGTB mugimenduekin, pizka bat jakiteko ze leku okupatzen dugun, zelan kolektiboan barruan dauden batzuk, hain zuzen ere gehiak lortu dutela eskubide batzuk, normalizaziorantz eredu heterosexualan eta oso normatiboan sortu direnak, eta lortu dituzte, beraientzako lorpen moduan ikusten dituztenak, ez? Gero, nun dauz marika prekarioak, nun dauz lesbianak, ja ez prekarioak eta ez prekarioak, lesbianak orokorrean nun daude, batzutan esaten dute LGTB mugimendua oso aberatza dela eta dirua dakala, eta nun dago adibidez transexual kolektiboa langabezi maila dela orain arte altuena, migranteak, errefuxiatuak, eta hori da, nun da jende hori dana, ez? Eta zer egingo dugu, zenbat kolektibo ahaztuko ditugu bidean, ez? Batzutan ematen du, guk lortzen ditugunean lorpen batzuk, edo batzuk pentsatzen dutena lorpena diena, ez da zoragarri eta ahaztuko ditugu borrokadanak, eta txalbezekin pueda. Gure erronka eta garrantzitsuna igual egonkortzea, hau da, pixka bat sortu ingea, eta orain daukagu euforia leku guztietan, gainera justo konzitu inu Pridean kontuarekin eta Bizkaiko koordinadorarekin, Bizkaiko koordinadora, ekaina 28 koordinadora, ia elkarte denak edo danak arron plataforma dabe, eta orduan egin dugu pixkate indarrak batu, eta aurten egin dugu indartsu, egon geha horren kontra. Karo, orain uda dator, eta datorren kurtsoa hasiko da, eta behar dugu pixkat hau egonkortzea, eta pixka bat daukagun indarra orain, mantendu, ez? Memorian kontuak eta urtean zehar gauzak egitea. Hori da daukagun orain datorren urtera begira pixkat indartzea gehiago, handitzea, hau da, gehitzea kolektiboak, hori da daukagun erronka nagusi bat hasieran, eta hori, datorren urtera begira pixka bat hori. Goazen ikustea zer egin dugun, zelan sortu geha, eta erreferente bihurtzea. Bueno, hemen ere, sortu dugun zerbait, pixka bat dauzkagu azkenian LGTB mugimenduan eta mugimendu transmarika biboion gaudenok gure zareak era informalean edo dauzkagu, eta orduan etorri gabe bai pixka aurkeztea,
eta transmititzea guretzako oso garrantzitsua den zerbait dela sortzea irudi potentea hau. Adibidez, aurten Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko koordinadorak, plataformak, batu ditugu indarrak, eta guretzako da erronka pixkat Euskal Herri osoan lortze hori, gure urrengo erronka da pixkat etortzea eta Nafarroan edo behintzat Iruñan aber zer nolako taldeak sortzen dien, eta horretarako bai etortzen geha, eta hori. Kapitalismo eta fascismoa ardatz moduan, antifascismoa eta antikapitalismoa ardatz moduan, azkenean gu dauzkagu gure ezaugarriak zelan definitzen den Arro plataforma definitzen da antikapitalista, antifascista eta transfeminista eta zaretua. Hori gure lau puntu zaretua izan dut zergatik. Antikapitalista, bai, pixka bat eraso estrategia neoliberal honetan jasaten nahian ditugun erasoa horren kontra gauza egitea eta horrela ematia ekintzak eta hola, hori da horregatik antikapitalistak, uste dutela gaur egun zerbait nahiko potentia gure kolektiboarentzako, eta antifascista, azkenean ezin du ahaztu zelan azkenengo urteetan fasismoaren gorakada nabarmena izaten ari dela, nahiz eta igual batzutan behintzat Bilbora edo Gipuzkoa Araban dain nabarmena, baina hainbat diskurtsoak, hemen adibidez Nafarroan eskolaekin gertatzen dena, zerbait oso publikoa egiten denean, ja fascistak azten dira diskurtsoa jartzen, eta pixkat garrantzitsua da diskurtso homofobo, transfobo, xenofobo hauek igotzen nahi dienak, horri bai pixka bat kontraitia. Hori bai egia da, plataforma danak bai Araban, Gipuzkoan, Nafarroan, Bizkaian, euskau egitarago batzuk, Nafarrokoa da beti enbidian ematen diguna, azkenean beti da holan ekaina hartuta eta presentzia potentia eta ekintza gainera nahiko politak eta momentu esmistoak eta hori dana, da beste leku batzutan oraindik ez ditugu olakoak egin, eta baina adibidez bai egia da Arro plataforma moduan, aurten antolatu dituzten, orain antolatu ditugun gauzak izan dira aurkezpenak, baina pentsatu argi eduki behar dugu Arro ez dela kolektibo bat, plataforma bat, non kolektiboak eta koordinadorak sartzen dien. Eta orduan, ekainaren 28 begira, plataformak eta koordinadora lokalak funtzionatzen dute, eta Arro plataformatik egiten dena da, bozera moduan, ez? Eta orduan Bizkaiko koordinadora egiten du bere gauzak, Arabako koordinadora bererenak, Gipuzkoan bebai, eta hemen Nafarroan bebai. Bai egia da, adibidez, aurten elkartu ditugula indarrak, eta leiloa adibidez da manifestaziorako Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian berdina da. Stonewall Mugarri, kaletan Arro, Borrokak Darrai. Justo delako guretzako gure helburutako bat horren kontra aritzea, ez? Azkenean Bilbon, Praida da Bilbon, orain daukagun eraso handiena, sartzen nahian dirua olako ekimen bat aurrera eramateko kolektiboak mesprezatzen, baztertzen eta invisibilizatzen, incluso mingarria da. Praidan kontua Bilbon hasi zen orain dela 5 urte, eta hasi ziren esaten koordinadoratik sortutako zerbait zala, eta medio guztietan, komunikabide guztietan, atera zen plan de
Aurten lehenengo aldiz ospatzen da Bilbon harrotasun eguna. Aurten lehenengo aldiz 1977an izan zen lehenengo manifestazioa eta hortik aurrera urtero antolatu egin da manifestazio bat eta hainbat ekintza egun horren inguruan. Bai? Eta hori guztiz ahaztuta. Bai? Hasi zen hori egiten, hasieratik ekainak 28 koordinadora egin du horren kontra. Bai? Eta azkenean, desfile bat dana zorper koloretsua, janzten dute Bilbo, dana kolorez, betikoa, irudi betikoa, gehiak, muskulosoak, irudizeratz bat, hemen gaude, super zoriontsu, munduan ez da zer gertatzen, eta gainera turismo eredu zehatz bat bultzatzen, kapitalismo eredua, non gentrifikatzen dira gure auzoak, danak sartzen da, gainera Bilbon esaten dute, Bilbao Bizkaia, baina azkenean da Bilbo eta Bilbo zentro, eta auzoak desagertzen dira, gainera prekarizatzen bertako jendean lana, azkenean turismo horrek dakarrena da azkenean temporada, lan prekarioak, eta betikoa, ez? Eta orduan, hori izan dabe bai beste zerbait, beste elkartekin eta beste mugimenduken, Bilboko beste mugimenduken saretzeko aukera konte bat. Hori da Bilboko estrategia politikoa, hor daude sartuta, hainbat makroeventuak antolatzen etengabe, eta adibidez Bilbon antolatzen ari jendea horren kontra, ze da katastrofe bat, ezke daude makroevento antolatzen. Eta gainera, Bilbao Bizkaia Pride egin dutena Bilbon, egin nahi dutena da Bilbao Bizkaia Euro Pride. 2022ko guk daukagula esperantza hori ez gertatzea. Uste dute geldituko dugula. Aurten ekintza moduan, plataformak egiten dituztenak, eta jazta, aurten kurtso hontan uste dut amaitu aldugula, bai egia da, iraian hogeita zakizen bat, izango da EPOaren bilera Bilbon. EPOa da European Pride Organize eta Antolakeition, no sé, antolaketa hori da euskera, eta, bueno, Europa mailan, hainbat elkarte eta enpresak, biltzen dira, eta Bilbo, jarri du hor dirudana, 70.000 euro udala eta diputazioen artean, asteburu horretarako, ekartzeko horietanak, eta segurazki arrotik antolatuko dugu Transmari Biboion erresistentzia jardunaldi batzuk, horren kontra egoteko, azkenean etorri dira, nahi dutelako hotel bat egin bebai, eta pixkat babesa emateko horri, eta pixkat urratzak ematen nahi delako Europride horri begira. Eta orduan, momentu horretan hori da, indarra jarriko ditugu iraian, eta gero jarri jungo beha pixkat bakoitza bere elkarteetan bere lan egiten, eta plataforma moduan helburu horiek mantentzen, ez? Erasoak daudenean, eraso homofobak, adibidez, aste honetan, Sestaon, egon da beste eraso homofobo bat, eta beste eraso matxista bat, eta plataforma moduan, adibidez, salatzeko egoera guzti hori hor gaude, gure egitekoa hurrengo hilabetean izango da, iraiakoa, eta jarraitu memorian bilatzen, jarraitu erasoen kontra gauzak egiten, eta iraiako gauza. Eta saretzea hori indartu. Gure fokuak horiek izango dira, indartzea, fasismoaren kontra tinko egon, eta erreferente potente bat bihurtu, bai edo bai, erakunde publikoak eta enpresak
gure diskurtsoa ez lapurtzeko. Azkenean, bai, hitz egitea LGTB mugimenduari buruz, zoragarri bai hitz egitea, baina ez lapurtu gure diskurtsoa eta ez hitz egin gutaz, gu gabe. Eta hori da guretzako garrantzitsuna, horretarako erreferente bihurtu behar.